Euskadiko agenda politikoa markatuko duten ekitaldi batzuk dagoeneko egutegian zehaztuta daude. Beste batzuk berebiziko garrantzia izanik ere ez dute datarik. Gertatuko ote diren ere ez dakigu. Horietako bat etaren desarmea. Etak bere jarduera armatua behin betiko amaitzea erabaki du. Presoen kolektiboaren agiriaren ondoren, larun batean Parot doktrinarekin kaleratutakoek adierazpena egingo dute, eta hurrengo astean tantaz-tanta ekimena izango da. Horrek guztiak itxaropena piztu du. Egindako aldean itzeko sufrimendua eta mina, zinez aitortzen dugu. Presoen egoera ere aldatuko da urten, agirian adierazitako erabakiak, egindako kaltea aitortzea eta legea onartzea, ekimen bihurtzen dituztenean. 2014 hauteskunde urtea dugu, maiatzean Europako Legebiltzarreko ordezkariak aukeratuko ditugu. Oraindik ez dakigu Euskadiko alderdiek ze koalizio egingo dituzten. EAJ-ak eskaintza egin dio jada Ziuri, eta Aralar eta Eusko Alkartasuna Eskerrarekin egon dira legealdi honetan, baina Katalunian ireki den prozesua dela eta gertaliteke hango alderdi abertzaleak batuta joatea. Edo nola ere, batarekin edo bestearekin aurkeztu, lehenengo hauteskundeak izango dira sorturentzat. Beste hauteskunde batzuek ere, datorren urteko udal eta foru hauteskundeek markatuko dute 2014ko agenda. Izan ere, aurten zehaztuko dira hautagaitza gehienak. Jeltzaleek izango dute erronka zailenetakoa, azkunaren ondoren Bilboko alkatetzari eusteko gauza den hautagaia aurkitzeko. Uda ostean erabakiko dute. Alderdi sozialistak estatu mailan dauzka gai asko irekita, primarioak tartean, eta horrek Euskadiko agenda politikoa astindu dezake, Patxi Lópezek Madrilera salto egiten badu. Oraindik ordea ez du argitu aurkeztuko den ala ez. Euskadiko Alderdi Popularrak kongresua dauka aurten Arantza Quirogaren presidente izendapena berresteko. Legebiltzarrean berriz autogobernuaren eta estatus berriaren eztabaida abiatuko da. EAJ-ak lantaldea osatzeko eskaera egin du jada eta oraingoz alderdi guztiak parte hartzeko prest agertu dira.